ongi etorri beste bideo batera. Mira, bioi amaierekin jarraituko dugu, hau ere, maisu handien arteko partidatik hartuta. Mobsesian eta Zatbakasov. Eta ja, dakigunez, mugimendu bakarra irabazteko, erregea bultzatzea izango da. Erregea F6. Zegetatzen da, zuztenean jute moden magea, bioia jatera. Erregea F4. Erregea G7, erregea E3 edo elau, beren dio, eta orain, errezena A3 da. Ez daka baina jateko, eta orain, errege F7kin, errege beltza bioiaren laukian sartu da, eta errege zuria ez dago nahiko gertu, errege beltza bultzatzeko bukaeran. Erregea D4, erregea E7, erregea C5, erregea D7, erregea B6, erregea C8. Eta berdinduta dago. Beraz, hasierako posizioan, lehen esan dugun bezala, errege F6 da mugimendu bakarra irabazteko. Errege G8, errege E7. Eta ikusi orain ez duela funtzionatzen A3, ze beltza ezin da sartu laukien. Beraz, errege G7 jolastu egin behar du. Eta orain ja, tempo hori galdu duela beltzak, orain bai gertuatu egin gaitezke, bioi beltza. Errege C5, errege F6, errege C5, ona. Partidan mugimendu txarra jokaztu zen, eta hori izan zen errege C6. Eta honek ez du irabazten. Errege E6, errege B5, eta orain berriro A3. B3, errege D7, eta errege beltza erraz C7 edo C8 helduko da. Beraz, errege F6 eta gero, errege F5 jokatu egin behar da. Zergatik, orain A3 ez duelako berdintzen. B3, errege E7, errege C6, errege D8 eta errege B7kin, errege beltzak ez du D7 edo D8 laukitara heldu eta galduko du. Ze beste aukera dago A3 eta ordez. Adibidez, erregea E7. Orain, erregea B4 eta A3 jokatzen baldin bada noski ez bioiakin jokan, baizik eta erregaren jan. Eta oso erraz irabazta dago, beltzak ezin duelako inoiz oposizioa lortu. Eskerrik asko hor egoteagatik eta horrengo bideo batera arte.